listen carefully to the sound of your loneliness, like a heartbeat drives you mad. In the stillness of remembering what you had, what you lost, what you had, what you lost. Thunder only happens when it's raining. Players only love you when you're playing. They say women, they will come and they will go. When the rain washes you clean, you know. Yeah, you know. Yeah, you know. Now here I go again, I see the crystal vision. I keep the visions to myself. It's only me who wants to wrap around your dreams. But have you any dreams you like to sell? Dreams of loneliness, like a heartbeat drives you mad. In the stillness of remembering what you had, what you lost, what you had, what you lost. And thunder only happens when it's raining. Players only love you when you're playing. Say women, they will come and they will go. When the rain washes you, you'll know. Yeah, you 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 know. Eskerrik asko. Honela bai, hasten dela ondo eguna txalobero bat, Bea Zurmendi eta konpainiarentzat. Eskerrik asko hemen egoteagatik. Bueno, egunon guztioi, egunon hemen zaudetenoi, eta baita tulankide bitarte zuzenekoa jarraitzen zabiltzatenoi. Ongi etorri. Bienvenidos a todas y a todos a esta entrega de premios de First Lego League Euskadi Mondragon. Zer modu zaurete? Sari banaketarako prest, espero dut. Bai. Aurreko larun batean izan genuen, ospatu genuen First Lego League Euskadi Mondragoneko finala, eta bertan zuen proiektuak aurkeztu zenituzten, zuen proiektu berritzaileak, roboten diseinuak, roboten funtzionamenduak, eta guk ederto pasa genuen. Hau guztiak Cargo Connect erronkari aurre egiteko. Orain, lehenago ikusi dezagun bideo laburpen bat, egun hortan bizi genuenarekin. Adelante un vídeo de resumen. Vamos a ver un vídeo resumen con las mejores imágenes de la jornada del sábado. Ia 300 pertsona etorri dira, gehienak gazteak. Eta, bueno, erronka bat, baina pozik gaude. Zaten da oso politxa ikustea zelako goguak initzen dituzten lanak, zelako implikazioakin eta batez be, sustatu gure bailarako balioak, ezta? Azkenean, hemen kooperatiba pilo bat dauzkagu, elkar lana, kooperazioa, nik uste dut, ekimen honek asko lantzen dauela hori, eta guretzako hori da oso garrantzitsua, ezta? Balore horrek nolabait apur bat berreskuratzea. Bai, azkenen hemen ez da teknologia bakarrik lantzen. Azkenen atzetik ere
First Legolik hontan badaude hainbat balore lantzen direnak, bai elkarlana, bai erronkei aurre egiteko, sistematizazio bat, eta azkenen horrei aurre egiten ikasten juteko, bai gazteetatik, beharrezkoa dira olako ekimenak. STEM hezkuntzarekin nik esango nuke bokazioak gora doia zela. Benetan pentsatzen dugu olako bokazioak beharrezkoak diala Euskadiko etorkizunerako, enpresak behar dauelako olako profilak. Aldunditik ere beharrezkoa ikusten ditugu STEM inguruko ekitaldi hauek, batipat enpresen lehiakortasuna eta sustatzeko badugulako transizio digitala, eta lehiakortasun hortan aurre egiteko bertako gazteak eta bertako profesionalak beharrezkoa dituztelako, bai teknologia eta horren inguruan dauden ekarpenak egitea erronka horiei aurre egiteko. Ikusi duzuen moduan egun berezia izan zen, eta larunbatean bertan finala bizi eta egun horretan jakin genituen nortzuk izan ziren Mondragoneko irabazleak. Lehenik eta behin zorionak irabazle guztioi. Eta besterik gabe, badakigu sari banaketarekin hasteko desiatzen zaudetela. Orduan ez dugu gehiago itxarongo eta horretarako oholtzara deituko ditut Miren Ilarramendi eta Alex Abuin. Miren, txalo bero bat haientzat. Miren FLL Euskadi Mondragoneko epaile arduraduna da, eta Alex FLL Euskadi Mondragoneko arbitro arduraduna. Eta haiek hemen ditugula aprobetxatuz, azaldu diezagutela ez, epaimaiak zein irizpide erabili zituen irabazleak aukeratzeko. First Legolik, ez, sariketak berak hainbat aspektu desberdin ipintzaizkigu mahai gainean, ez ebaluatzeko momentuan, eta nik uste nagusienetako bat, guri gustatzen zaiguna ikustia da ez, gazte hauek ekartzen duten motivazioa, konpromisoa, elkarrekin lan egiteko gogua, orduan horrek guretzako garrantzi handia izan zuen egunean bertan, eta gero igual hortaz aparte noski, robota nola diseinatzen duten, nola programatu, berrikuntza proiektua, guzti hori, baina elkarlanean, ez, ikuspuntu hortatik eta gaztien motivazioak kontutan hartuta, horri izan zen gure fokua jartzeko lekua. Eskerrik asko bikote. Orain horri txaroteko eskatuko dizuet eta gero aurrerago beharko dugu zuen laguntza. Eta laizter hasiko gara sari banaketarekin, pixka bat itxaron beharko dugu oraindik, lehenago eskerrak emateko aprobetxatuko dugu, hau posible egin duzuen guztioi. Alde batetik, hemen zaudeten hoi ez, parte hartzaileoi, entrenatzaileei, etxetik jarraitzen ari direnei ere bai, eta nola ez, antolatzaileei eta babeslei ere bai. Tenemos que dar las gracias a todos los que estáis aquí, a los participantes, entrenadores, a los que nos están siguiendo desde casa y, como no, a los organizadores y a los patrocinadores de este evento, porque sin ellos esto no hubiera sido posible. Un fuerte aplauso para ellos. Bueno, chicos, qué ganas. Ya está aquí la próxima jornada de la First Legolik. Imaginaos, más de 300 chicas y chicos están ya organizando la jornada que celebraremos aquí. Guretzat urteko ekitaldia da. Azken egoten gara irrikitan data jetzia, eta bueno, ja dena prestatzen eta ja data hurbiltzen denean ja nerviok nabaitzen dire, eta goguk ere. Sí, la verdad que sí. Para mí es un sábado muy importante en el año, lo tengo reservado en la agenda, porque es un buen plan para pasar la mañana y de verdad que disfruto muchísimo cuando vengo aquí. Bueno, además hay muchísimas formas de voluntariado, porque yo, por ejemplo, no tengo ni idea de robótica y me encanta participar en la jornada y siempre vengo con mucho entusiasmo. Aurten ere, lehen urtean bezala, segurtasunagatik tarde burbuilatan ibiliko dire, eta ezin izango dute haien artean egon, bineon giroak, lehen urtean gutxinen giroak kristona izan duzen, eta hitzongi ateri zen. Eta, bueno, segurtasunagatik formatua errepikatu behar da, baina lehen urtekoa ikusita ziur gaude ahitz ongi ateko dela. Sí, eso seguro. Yo desde que me apuntado siempre lo he pasado genial. Encima mi motivo que desde pequeño tuve esa iniciativa hacia la robótica, la ingeniería y tal, pero nunca tuve la oportunidad de poder participar en algo así. Y cuando vi la posibilidad de darle esa oportunidad a los más pequeños, pues dije, me voy a apuntar.
y la verdad que poder conectar la ingeniería con toda la vida cotidiana me parece algo muy importante. Yo este año es la cuarta vez ya que participo, siempre lo hago como floater y la verdad que es que todos los años saco algún aprendizaje. Egun zoragarria izaten da, eta behin pasatuta hurrengo urteko dataren esperon gelditzen zara. Beno, ikusi berri dugun bideo hau First Lego League Euskadi Mondragonen izandako voluntarioen aitortza bideoa izan da. Larun batean aprobetxatu genuen haiekin solasaldi txiki bat izateko, haiek nola bizi duten azaltzeko. Hemos querido poner en valor el trabajo de los voluntarios y voluntarias que participaron en el First Lego League Euskadi Mondragón y en este vídeo pues, se resume un poquito cómo lo viven ellos, cómo viven ellos y ellas esta jornada tan intensa. Eta orain bai, sari banaketarekin hasiko gara, zuek gogotsu zaudete, gu ere bai, eta, bueno, 10 sari zoragarri ditugu banatzeko, eta horretarako, Alex, miren, orain bai, zuen laguntza eskatuko dut. Eta, hau baino, bueno, hasi baino lehen, Global Innovation Award nominazioa emango dugu, baina zer da nominazio hau edo? Bueno, nominazio hau gaur, bai, First Lego League Mondragonetikan bat emango dugu, baina, bueno, azken finean nominazio hau da, proiektu berritzailei, bai, berrikuntza proiektuetan lana saritu nahi da, premio, bueno, nominazio honekin, ez robota inbeste, baizik eta proiektua bera, vale? Eta, bueno, azken finean taldeak, bai, ze munduan ditugun erronka, benetako erronkei, bai, nola erantzuteko gaitasuna izan duten eta hori bultzatzeko erakutsi duten, bai, interes, indar, hori saritu nahi izan da, bai, nominazio honekin. Guzti hau, gaur hemen, bueno, gaur, larun batean hasi izan hemen, baina bere prozesu bat dauka, bai, nominazio honek, eta 4 pausotan datza. Lehenengoa da, First Lego League Mondragon, Deustu, Donosti eta Espainian mundu guztien egiten diren olako eventu txiki hauetatik nominatu batek irtetzen du, eta Espainiko kasuan, eventu bakoitzeko nominatua, Espainiako First Lego League Global Innovation Award nominazioara joango da. Hango epaile taldeak, guzti hauetatik 4 aukeratuko ditu, eta 4 talde hauek izango dute aukera mundu mailako Global Innovation Awards sari horren irabazle izateko edo hor izateko. Eta, han azkeneko eventu horretan, 2 saridun, 2 irabazle egokutuko dira. Beraz, gaur hemendik irtetzen dutenak, oraindik aurretik bidea dute. Oso ondo, orain ezagutuko dugu, nor izan den nominazio honen irabazlea, eta hain zuzen, Arizmendi ikastolako Arizmendi Ikerlan bat taldea izan da, beraz, igo zaitezte oholtza gainera, zuen diploma jasotzera, txalo bero bat taldearentzat. Eskuin aldetik, mesedez. Igual, bitartean, esan, aurkeztu zuten lana, oso berezi iruditu zitzaigula, oso, bai, bideragarritasun, bai, jasangarritasunakin ikuspuntu horrekin zeukan zerikusia, kortxozko, kortxo berrerabilgarriaz alako enbalaje bat proposatu ziguten, kontrastatu enpresekin, prototipo bat egin, bideo bat aurkeztu ziguten, orduan guzti horregatikan, bai, izan dira nominatuak. Oso ondo, etor zaitezter dira, eta argazkiare aterako dugu. Bueno, saria zuena da, noski. Pixka bat aurrerago, argiak ondo emateko. Hortxe. Saria. Hori da, saria hartu ezazue. Oso ondo, zorionak talde, lan bikaina egin zenuten. Ni esker. Bai, bertatik jaitsi, bai. Zorionak. Zorionak bai. Eta orain bai, sari banaketarekin hasiko gara, sariak zeintzuk diren ezagutzen. Eta, lehenengo saria, Premio Ikerlan a la Excelencia en Ingeniería da.
Eta miren, Alex, ze izan da kontutan sari hau ematerako orduan? Sari hau ematerako orduan, talde honek, robotaren diseinuan, nola planteatu duen soluzioa, aurtengo erronkari, hau da, Cargo Connect ideia, aurrean jarritzen zaien problematika honi erantzuteko erakutsi duten gaitasun hori izan du epaile eta arbitro taldeak kontutan, beraz? Oso ondo. Sari hau emateko, mesedez, igo dadila Jon Etxeberria Ikerlaneko zuzendari orokorra, txalo bero bat berarentzat. Eta orain sari hau irabazi duen taldea, ML Team taldea da, Bergarako Mariaren Lagundia ikastetxetik. Igo zaitezte gora, txalo bero bat taldearentzat. Hori da, txalo bero bat haientzat. Hori da, etor zaitezte erdira, argazkia ateratzeko. Nahi baduzue jarri batzuk behan, beste batzuk goian, horrela, zaketuko batea bat hobeto. Bai, ez? Atzeko pausu bat aurrera, mesedez. Listo, mi esker, txalo bero bat. Bigarren saria, Premio Ulma taldea a Jóvenes Promesas. Pues para este premio lo que nos llamó la atención y además todos y todas coincidíamos en ello era que se veía un equipo con mogollón de ganas, muy compenetrado y ha presentado un trabajo que está muy bien y además a pesar de ser uno de los grupos más jóvenes, demostraron que son capaces de sacar adelante un muy buen trabajo. Muy bien, pues para este premio vamos a pedir a Joseba Martínez del área de Recursos Humanos del Grupo Ulma que suba a hacer entrega de este premio. Un fuerte aplauso para él. Eta orain sari hauen irabazleak, los tryhards de Enclick Gasteizetik. Txalo bero bat. Oso ondo, txalo bero bat haientzat berriz ere. Oso ondo, pausutxo bat aurrera eta argazki aterako dugu. Oso ondo, mi esker, txalo bero bat. Zorionak. Continuamos con el siguiente premio, Premio Auzolan al Entrenador. Kasu honetan, atentzioa eman zigun epaile taldeari, bidean zehar, hau da, Erlegolik Mondragonen pasaden larun batean izan arren, bide guzti horretan badirudi talde honek hainbat zailtasun, gainditu behar izan zituela, eta bide guzti horretan, iruditu zitzegun beraien entrenatzaileak hor papel eta rola handia egin duela, indarra behean daudenean gora igotzeko, eta hori dela eta talde honi egokitu zaio sari hau. Oso ondo, sari hau emateko Juan Mari Bergaretxe auzolaneko Euskadi eta Nafarroako arduradun komertziala mesedez, zigo holtza gainera eta txalo bero hau jaso. Eta, sari honen irabazlea Egibide Sharks dira, Egibidetik, Gasteizetik. Txalo bero bat. Oso ondo, etorri hona erdira, eta argazki aterako dugu.
Pausu bat aurrera, beldur gabe. Oso ondo, sari banaketarekin jarraituz, urrengoa, primer premio Mayer al comportamiento del robot. Bai, talde honek atentzia honiz deitu zigun, gauza honitzen gatik. Hontan konkretuki, bazagun kriston talde lana, robota nabaritzen zen ezagutzen zutela denak, ze gainera haiek txandatzen ibili ziren, robotan gainin denak ibili ziren, denak, doal izan zutenak, eta kriston kontrola zuten. Eta hortaz aparte gainera, izan ziren punta gehien lortu zituzten taldean, 440 puntoko partida bat lortu arte, orduan, aitz merezian ikuste ez? Bai. Koldo Kortabitarte, Mayerreko presidentea, mesedez, hurbildu zaitez hona eta igo saria banatzera. Eta, sari hau irabazi duen taldea, Sanfitek Lan, Gernikako San Fidel ikastolakoak. Igo zaitezte hona gora. Txalo bero bat. Oso ondo, etorri hona erdira eta argazki aterako dugu. Oso ondo, txalo bero bat berriz ere. Urrengo saria, primer premio Mondragón al diseño del robot. Beno, dakizuen bezala, atal desberdinak ebaluatzen ditugu, eta tarte batean dago, robotaren diseinua, bai zer estrategia, ze mekanismo erabiliko dituzten guzti hori aurkezten diguten momentu bat, tarte bat izaten dute. Hemen, talde honek, erakutsi zigun estrategia, zer mekanismo erabiliko zituen, erronka edo tableruan dauzkaten erronka bakoitzai aurre egiteko, benetan atentzio handia eman zigun, eta hori izan da, saridun izateko arrazoia. Oso ondo. Sari hau emateko igo dadila Eduardo Beltrán de Nanclares, Mondragón Korporazioko berrikuntza eta teknologia zuzendaria. Txalo bero bat. Eta igo daitezela ere Bermibot taldea, Bermeoko Sagrado Corazón ikastetxetik. Txalo bero bat. Oso ondo. Urrengo saria, primer premio Diputación Foral de Gipuzkoa al proyecto de innovación. Beno, kasu honetan talde honek prototipo eta guzti erakutsi zigun. Uretan ibiltzeko gaizen ibilgailu bat aurkeztu ziguten berrikuntza proiektu gisa. Eta gainera, bideo bidez, nola ibili izan duten, erakutsi ziguten lana benetan oso aurreratua zegoela iruditu zitzaigun, kontrastatua, eta hori izan da, arrazoia saridun izateko kasu honetan ere. Oso ondo. Kasu honetan, Jon Gurrutxaga daukagu gurekin, Gipuzkoako Foru Aldundiko berrikuntza zuzendaria igo dadila holtzara eta txalo bero batekin jasoko dugu. Eta sari honen irabazleak, Sanfitek Si taldea da, Gernikako San Fidel ikastetxetik. Txalo bero bat. Oso ondo, gerturatu hona erdira, argazki ateratzeko. Hori da.
Y vamos a continuar. Segundo premio, Departamento de Educación del Gobierno Vasco a los valores FIRST. Bueno, como ya hemos comentado varias veces en el evento antes y seguiremos comentando, los valores FIRST son el pilar más grande que hay en todo este evento y en todo este movimiento. Entonces, pues bueno, es difícil dar estos premios, pero bueno, nos fijamos en todos los ámbitos cómo se aplican estos o cómo podemos ver esos valores. Y en el equipo ganador vimos que a pesar de los nervios que se tienen en el día y tal, mostraron un grupo muy cohesionado, se ayudaban entre ellos, bueno, de alguna manera esos nervios se pudieron compensar con ese espíritu de equipo. Y es una de las cosas más reseñables de este equipo. Muy bien, pues para la entrega de este premio contamos hoy aquí con Amaia Esquisabel, directora de investigación del Departamento de Educación del Gobierno Vasco. Un fuerte aplauso para ella. Y como no, vamos a pedir otro fuerte aplauso para el grupo NASA de Enclic de Gasteiz. Venid aquí hacia el centro, poneos unos delante y otros detrás. Enhorabuena. Y ahora el primer premio Mondragón Unibertsitatea a los valores FIRST. Gauza bera, ez? Alesek esaten zuen hildotikan, premio hau emateko gauza berdinetan fijatzen gara, eta oso zaila, se nos ha sido un poco difícil, ¿no?, el decidir cuál el primero, cuál el segundo, porque, bueno, estaban bastante empatados y, pues, además, ¿no?, eran jovencitos, igual comparados con otros grupos, pero, bueno, nos ha fascinado, ¿no?, la forma de trabajo ¿no?, el modo de presentar y de ayudarse mutuamente. Y por eso, pues, después de una deliberación bastante, hemos decidido que este grupo sea el ganador de los valores FIRST. Muy bien, pues para entregar este premio tenemos aquí a Nekane Errasti, directora académica de Mondragón Goi Eskola Politécnicoa. Un fuerte aplauso para ella también. Y que suban al escenario el grupo Chililego de Enclic Gasteiz. Un fuerte aplauso. Pixkat, arutza. Pixkat arutza. Ahí. Vamos a dar esos. Ahí. A ver, erdikuok, un poquito hacia aquí. Vamos a andar. Berantxalo bero bat. Zorionak denoi. Beno, dagoeneko banatu ditugu 8 sari ditugun 10 sarietatik, hain zuzen geratzen zaizkigun 2 sariak sari potoloenak dira. Eta 2 talde hauek First Lego League Espainiako final handirako txartela lortu dute. Sailkatu egin dira Espainiako txapelketan parte hartzeko. Torremolinosen ospatuko da, Málagan. Tenemos muchas ganas de saber quiénes son estos ganadores, pero antes volvamos a disfrutar de la maravillosa voz de Bea Azurmendi. Txalo bero bat!
easy if you try. No hell below us, above us only sky. Imagine all the people living for today. Imagine there's no countries. It isn't hard to do. Nothing to kill or die for, and no religion too. Imagine all the people living life in peace. Ooh, you may say I'm a dreamer, but I'm not the only one. I hope someday you'll join us, and the world will leave us one. Imagine no possessions. I wonder if you can. No need for greed or hunger, or brotherhood of man. Imagine all the people sharing all the world. You may say I'm a dreamer, but I'm not the only one. I hope someday you'll join us, and the world will leave us one. You may say I'm a dreamer, but I'm not the only one. I hope someday you'll join us, and the world will leave us one. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Bea Zurmendi eta konpainia, mila esker hemen egoteagatik eta zuen ahots zoragarria eskaintzeagatik. Ahora sí que sí, ha llegado el momento de la verdad, el momento de conocer a los dos grandes premiados del día de hoy. Bai, ezagutuko ditugu lehen bi sari garrantzitsu hauek nortzuk irabazi dituzten, eta gogoratuko dugu First Lego League Espainiako final handirako txartela lortu dutela Torremolinosen ospatuko den final handirako txartela. Eta Innobask bigarren saria irabazleari emateko, hemen daukagu Alaitz Landaluze, Innobaskeko berrikuntza politiken koordinatzaile nagusia. Txalo bero bat. Bueno, zorionak guztioi, pozgarria izan da guretzako 13. edizio hau egitea. Orain, Espainiako txapelketa aurrean daukazue. Sorte hon parte hartzaileei, eta kopatxo bat posiblea bada ere etzeruntzekarri. Azkenik, eskerrik asko, hau posible egiten duzuen hoi. Bai ikastetxeei, antolatzaileei, babeslei,
eta noski ere bolondresei. Guztioi eskerrik asko bihotz-bihotzez. Oso ondo, eta orain saria emateko momentua iritsi da. Innobask bigarren sariaren irabazlea da Gernikako San Fidel ikastolako Sanfitek Land taldea. Igo daitezela hona gora eta txalobero batekin jasoko ditugu. Oso ondo, etor zaitezte hona erdira, argazki ateratzera. Oso ondo, zorionak. Eta sorte hon Espainiako txapelketan. Eta orain bai, lehen saria irabazi duen taldeari eman behar diogu saria. Eta sari hau banatzeko, ingeniera soy erakundeko Javier Butragueño gonbidatu dugu, baina agenda kontuak direla eta ezin izan da etorri, baina bideo bat bidali digu, guztiok ikus dezagun. Aurrera bideoa. Bueno, buenos días, lo primero, me presento, soy Javier Butragueño, soy presidente de Ingeniera Soy y como sabéis somos socios organizadores de First Lego League desde esta temporada. Lo segundo, como no podía ser de otra forma, daros la enhorabuena, primero por estar en esta celebración de entrega de premios y sobre todo por todo el esfuerzo, por todo lo que habéis aprendido, por todas las ganas que habéis mostrado en esta magnífica temporada en la que, todavía, por desgracia, nos hemos encontrado con dificultades extra por limitaciones, por la pandemia, por todos los motivos. Así que, lo dicho, enhorabuena y que lo disfrutéis. Sin más preámbulo, pasamos a hacer la entrega o el anuncio del ganador de este evento. El primer premio Ingeniera Soy es el equipo Arizmendi y Delana. Enhorabuena, equipo, enhorabuena a todos por participar y ya sabéis que nos vemos el sábado 2 de abril en la gran final de Málaga-Torremolinos. Un saludo, un abrazo y a disfrutarlo. Oso ondo, sari hau ematera mesedez igo dadila Mondragon Unibertsitateko Maite Anaia. Txalo bero bat berarentzat. Eta igo daitezela nola ez sari hauen irabazleak. Arizmendi ikastolako Arizmendi Ikerlan lau taldeko kideak. Txalo bero bat. Oso ondo, etor zaitezte erdira, argazki ateratzera. Pausu bat aurrera, beldurrik gabe. Oso ondo, zorionak talde, zorionak zuei eta beste guztioi ere. Eta sorte hon, Espainiako txapelketan parte hartuko duzuen bi taldeei. Badakigu dena emateko prest joango zaretela. Eta oso gustora gauden aurren, bukatzeko momentua iritsi da, saioni amaiera emateko momentua, baina amaitu baino lehen eskerrak eman nahi dizkiegu berriro, nahi dizkizuegu zuei, hemen zaudeten guztioi, etxetik jarraitzen ari zareten hoi, antolatzaileei, babesleei, voluntarioei, entrenatzaileei, zuek guztiok gabe hau ez litzateke posible izango. Por eso queremos dar las gracias y agradecer el trabajo que hacéis constantemente para que First Lego League Euskadi Mondragón sea posible, tanto a los que participáis, a los que nos seguís desde casa, a los entrenadores, a los organizadores, a los patrocinadores, a todos. Muchas gracias por hacer First Lego League Euskadi Mondragón posible. Y sin más dilación, honekin amaitzen dugu, hurrengo urtean berriz ikusiko dugu elkar. Ongi izan!
Bueno, sorionak irabazle danei, sorionak eta, eskerrik asko gu bisok ekitaldi politonetara gonbidatziarren, Ander ederra eta Bea Zurmendi mila esker. Eta zorionak berriz be. Eta hurrengo abestia, seguro gehienok jakingo dozuela, así que animatu zaitxeste abestera gurekin. Hemen gaude, ta postutzen naiz, ta ziur zura eta ere bai. Ta ze ondo, zelan dijua, zure ufanda txuria. Lauteiatu gainean, ilargia erdian, eta zu gorutz begira, zure keia eskuetan, putzara batekin putz, nereana etorriko da, ta berriz izango gara, zoriontsu edozein herriko jaixetan. Goxo, goxo, kanta egin nazu, Benitoren Mariazu. Negarrik ez, txuri zaude eta malkoak, zure kolorea kentzen dute. Lauteiatu gainean, ilargia erdian, eta zu gorutz begira, zure keia eskuetan, putzara batekin putz, nereana etorriko da, ta berriz izango gara, zoriontsu edozein herriko jaixetan. Lauteiatu gainean, ilargia erdian, eta zu gorutz begira, zure keia eskuetan, putzara batekin putz, nereana etorriko da, ta berriz izango gara, zoriontsu edozein herriko jaixetan. Edozein herriko jaixetan. Edozein herriko jaixetan. Eskerrik asko. Ander ederra eta Bea Zurmendi mila esker. Eskerrik asko.